Argi eta garbi nabarmendu behar da Frantziako Tourreko lehenengo 3 etapetan aldarriek eta ikurrinek edukitako presentzia. Eta atzo gainera gure eskuk aldarrikatu zuen gidazoa muga baino topalekua dela. Pirritx, Porrotx eta Marimototxek gidatu zuten martxa koloretsua ikurrina eta Nafarrako bandere apainduta. Gogorarazi dute, oraindik Tourrak Euskal Herria itzuli egingo duela, Lapurditik eta Zubiratik ere igarotzen baita. Espainiako Kongresurako bozetan, EAJak, EH Bilduk eta PSEek bosna eserlekurekin berdinduko dutela aurreikusten du Eusko Jaurlaritzaren prospekzio soziologikoaren gabinetearen soziometroak Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Honen arabera, PPek 2 ordezkari eskuratuko lituzke, Sumarrek bakarra eta Voxek bat ere ez. Bizkaian EAJ jarraituko luke lehen indarra izaten, baina 3 diputatuetako bat galduko luke, baita lehen postua Gipuzkoan eta Araban ere bai. EH Bildu izango litzateke Bizkaian 2. indarra, diputatu bat gehiago izateko aukerarekin, Gipuzkoan lehen indarra izango litzateke eta Araban 3. De Miguelek eta Otxandianok 3 eguneko epea dute espetxean sartzeko. Arabako provintzia auzitegiak 72 orduko epea eman die Alfredo de Miguel eta Koldo Otxandiano zigortuei kartzelan sartzeko. Indultu guztiak agortu eta espetxeratzea 6 hilabete atzeratu ostean, ostiral honetan de Miguel auziko 2 akusatuak sartuko dira kartzelan. Momentuz soilik Javier Sánchez Robles dago jada espetxean. Ekainean epaitutako Tubacexeko langileari 6 hilabeteko espetxe zigorra ezarri diote. Gaur-gaurkoz 2 pertsona epaitu dituzte, Aintzane Mendia absolbitu zutena eta ekainaren 15ean epaitu zuten langilea. Langileak 6 hilabeteko espetxe zigorra eta isun ekonomikoa ezarri dizkiote atxiloketan erresistentzia erakusteagatik. Hori bai, epaiketak argitu dute ez zutela agintaritzaren aurkako atentaturik egin. ELA sindikatuak salatu du adinekoen arretarako Jaurlaritza jarri dituen ratioak urriak direla eta zahar-etxeetako irizpideekin ondu duen dekretu zirriborroa atzera botatzeko eskatu du. Arreta gutxienez 2 orduko izan beharko litzatekela diote dekretu berriak ez du zuzeneko arreta hori bermatzen. Zaintza eredu baten aldeko apostu egiten jarraitzen du. Emakumeen kontura mantentzen den eredua. Guretzat eta gurekin lan egiten dugunontzat funtsezkoa da ratioa hobetzea. Hileak lehen egunetik ordezkatzea. Lanaldi osoko kontratazioa eta lanaldi partzialeko kontratuak amaitzea patronalek negoziatu nahi ez dituzten aldarrikapenak dira. Nazioartera salto, Israelek Jenin bombardatu du eta 8 palestinar hil eta 30 zauritu ditu. Palestinak gerra krimentzat jo du guzti hau. Azken urteetan Israelgo armadak egindako operazio militarrik handiena izan da,
Bombardaketaz gain, indar israeldarrek 21 urteko palestinar bat tiroz hil dute. Ekainean zehar ere izan dira 3 eguneko hainbat eraso eta hildako kopuruak handituz doaz. Gaur goizeko berri batekin gatoz, Donostiako zubietan sua piztu dela esan digute, erraustegiaren aurkako mugimenduak eta guraso sareetan zabaldutako bideoetan halaxe salatu dute. Antza goizeko 8 aldera piztu da, baina alarmarik ez da zabaldu inguruan. Momentuz ez daukagu informazio gehiagorik, ez dakigu zer den gertatu dena, baina adi egongo gara azken berriak helarazteko. Kaixo eguerdion, argi eta garbi nabarmendu behar da, Frantziako Tourreko lehen 3 etapetan aldarriek eta ikurrinek edukitako presentzia eta atzo gainera gure eskuk aldarrikatu zuen bidasoa muga baino topalekua dela. Baina aldarriak eta ikurrinak alde batera utzita, mugimendua egon da Tourreko lehenengo etapetan, Adam Yassen Bilboko etapan garaipena lortu ostean momentuz maillot horia eramaten jarraitzen du. Hori bai, Pogacar du segika 6 segunduko aldearekin. Atzo Philipsenak sprint polemiko batean basoak altatu zituen Baionan. Bestalde, gaurko etapa oso laua izango da, Euskal Herritik kanpo jokatuko den aurrenekoa. Argi eta garbi nabarmendu behar da Frantziako Tourreko lehenengo 3 etapetan aldarriek eta ikurrinek edukitako presentzia. Eta gure eskuk Tourra erabili du Bidasoa ibaia muga baino zubia izan dadin aldarrikatzeko. Era berean Euskal Herria bere etorkizuna erabakitzeko eskubide duen herri bat dela mundu osoan zehar ezagutarazteko. Baina aldarriak eta ikurrak alde batera utzita, mugimendua egonda Tourraren lehenengo etapetan. Normalean nahiko lauak izan ohi dira lehenengo etapak, baina aurten gogorasi dira eta bihurriak izan dira gainera. Adam Yassek Bilboko etapan garaipena lortu ostean momentuz lidergoa mantentzen du. Hori bai, Pogacarrek jarraitzen dio 6 segunduko aldearekin. Hala ere, asteazkenean Pirinetara helduko da tropela eta indarrak neurtzeko norgehiagokak izango dira bertan. Eta maillot horia jabe salatzeko aukerak badaude. 3. etapa, aurtengo Tourreko lehen lehia izan dute ziklistarik azkarrenek Lapurdiko hiriburuan. Eta Philipsenek altxatu zituen besoak Baionan. Esprinta polemikoa izan zen, bidea itzion bana erti, eta 20 minutu luzez egon zen epaileen erabakiaren zain. Euskal Herria agurtute txirrindulariek, baina 5. etapan, Pirinetako lehen etapan tropela Euskal Herritik igaroko da berriro. 30 kilometroko barneraldi laburra egingo du Zuberoan. Hala ere, hasierak eta bukaerak ez dira berriro itzuliko Euskal Herrira, eta tamalez Euskal txirrindulariek ez dute garaipenik lortu, baina ikuskizuna eman dute. Gasteiz Bilbo etapan 10 kilometro falta zirela bakarrik ihes egiten saiatu zen Pello Bilbao. 7 Euskal txirrindulari ari dira parte hartzen txirrindularitza proben artean erregina, eta besoak altxatu ez dituzten arren maillot horia Euskal zaleek daramate. Frantziako Tourraren lehenengo 3 etapek Euskal Herria zeharkatu dute eta ilusioa, gogoa eta aldarrikapenak nagusitu arren, ertzaintza 11 lagun ikertzen ari da, Frantziako Tourreko lehen etapa oztopatzen saiatu zirelakoan. Horrez gain, igandeko etapan, errepidean, txintxetak jarri zituztenen bila ari da ertzaintza. Jai giroan batu ziren atzo Euskal Herritar asko gure eskuk bidasoa batzen duen herria erakusteko antolatutako kale jiran. Pirritx, Porrotz eta Marimototzek idatu zuten martxa koloretsua ikurrina eta Nafarrako bandere apainduta. Gogorarazi dute oraindik Tourra Euskal Herrira itzulia egingo duela, Lapurditik eta Zuberatik ere igarotzen baita. Esan behar dugu Euskal Herriak erabaki nahi duela eta bi aldeetako Euskal nortasuna duen jenteak Euskal Herritarrok erabakiko dugula. Batzuentzako bidasoa muga bada, baino gure eskuk aldarrikatzen duena da zubi bat dela. Bidasoa zubi bat izango da, Euskal Herritarron arteko zubi eta bi aldeetako euskaldunok batzen gaituen zubi izan behar du, etorkizunean ere, eta hala izango da, erabakitzeko eskubidea behin gauzatzen dugunean.
Behin Turra igarota, ezia jarri dituzte berriro Avenida zubian. Irun eta Hendaia arteko zubia berriro itxi dute. Atzo ireki zen Avenida Oinezkoentzako zubia eta 24 ordu baino ez ditu iraun. Turra igaro ondoren, gaur goizean, langileek ezia jarri dituzte Hendaia eta Irun arteko pasabidean poliziaren begiradapean. Frantziako turrak Euskal Herria atzean utzi du. Irun eta Hendaia arteko Avenida zubia uztailaren 3 irekita zegoen txirrindulariak handik pasatzeko. Gaur berriz itxita. Zubia irekitzeko prefekturaren baimena hilaren 3 soilik zen. Eta udalangileek goizeko lehen orduan hasi dituzte itxira lanak berriro ere Frantziako poliziaren begiradapean. Eta bi herrietako herritarrek ezin dute eguneroko joan etorrietarako erabili Europar Batasuneko funtsekin berritutako azpiegitura historiko bat. Inguruan paseatzen ari zirenek harrituta eta batzuek haserre hartu dute albistea. Bidasoaren bi ertzak lotzen dituen eta Turraren igaro bideak berriro irekitza lortu zuen oinezkoen azpiegitura historikoa 2 urtez itxita egon ostean egun baterako soilik ireki zuten. Ordu batzuk besterik ez du Irun irekita Avenidak. Arrisku terrorista argudiatuta 2021 bateko neguan itxitako zubia da hori. Uztailaren 3 ireki zuten Santiago zubitik Lapurdiruntz Turra pasatzen zela eta Baionan helmuga zuen 3. etapa batean. Kotxezen Arrendaiako auzapezak eta Jose Antonio Santano Irungo alkateak bertan elkarri eskoa emanda irudikatu zuten zubiaren irekiera eta aldarrikatu zuten ez dadila gehiagotan itxi pasabide hori, baina ez da hala gertatu. Avenida zubia berriz irekitzerakoan Ezenarrok azpimarratu zuen frankismoko ordurik ilunenetan ere zubi hori etzela inoiz itxita egon. Izan ere azpimarratu zuen zentzugabekeria zela oinezkoentzako pasabide hori iste jarraitzea. Frantziako poliziek urte hasieran Santiago zubiaren mugako kontrol iraunkorrei uko egin eta gero. 2021 bateko urtarrilaren 14tik Izpaldude eta Larraineko pasabideak itxita daude. Eta horrela jarraituko du oraingoz Avenida zubiak ere, naiz eta Turraren pasabideak eragindako oinezkoentzako pasabide horren askapenaren irudipena izan. Espainiako Kongresurako bozetan EAJak, EH Bilduk eta PSEek bosna eserlekurekin berdinduko dutela aurreikusten du Eusko Jaurlaritzaren prospekzio soziologikoen kabinetearen soziometroak Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Honen arabera, PPek 2 ordezkari eskuratuko lituzke, Sumarrek bakarra eta Voxek paterez. Bizkaian EAJak jarrituko luke lehen indarra izaten, baina 3 diputatutako bat galduko luke, baita lehen postua Gipuzkoan eta Araban. EH Bildu izango litzateke Bizkaian 2. indarra, diputatu bat gehiago izateko aukerekin, Gipuzkoan lehen indarra izango litzateke eta Araban 3. PSEek aldiz, Gipuzkoan diputatu bat gehiago lortuko luke, abstentzioari dagokionez, Bizkaian 39%, Gipuzkoan 40% eta Araban 38% aurreikusten da.
EAJak uztailaren 23ko hauteskundeen azken argazkia oraindik ez dagoela esan du. Eta Sánchezen Europar Batasuneko presidentziaz baliatu nahian, honi eskatu dio estaturik gabeko nazioak ahalduntzeko, ekintza zuzenak abiarazteko. EH Bilduk aldiz, atzo Gasteizen egindako agerraldian, uztailaren 23an Ezkerreko indar subiranistari botoa emateko dei egin du. Eskuinari aurre egiteko alderdia direla, erabakigarri izaten jarretu nahi dutela. Horrez gain, akatz larritzat jo dute Voxen aliatua den PP-ri gobernabidearen giltza eman izana. Berriro egingo dugu. Uztailaren 23an beste aukera badagoela. Momentua da erakusteko herri hau bizirik dagoela, bere futuroarengan sekulako itxaropena badugula eta noski jendearen ongi izatea priorizatzen dugula. Berriro ere esango diegu Voxen sozioa den PP-rekin ezin dela herri honen gobernagarritasuna nolabait giltzatu edo nolabait ukatu. Eta aulkien truke egiten danean gainera desafekzioa handia sortzen dela. Desafekzioa sortzen da herritarrei gauza bat esaten zaienean eta beste bat egiten denean. Akats larria da egin dutena herri honentzat aulki batzun truke. Garrantzia moten dautzugu baita ere urrengo 6 hilabetei Espainiako presidentzia kontutan hartuta eta eskaera konkretu batzuk egin nahi ditu. Esate baterako, estatu bako nazioek parte hartze zuzenagoa eduki behar dabe. Elkarrekin lan egitea aldarrikatzen dugu, Euskadirekin Europa eraikitzen jarraitzeko. Egun gutxi barru abiatuko dira alderdien kanpaina politikoak eta horregaitik gaurkoan Aitor Esteban EAJko kidea izan dugu gurean eguerdiko magazinean. Edozein hiritarreri ez dautzagu kalterik egingo. Ez gara joango jendearen ongizatearen kontra, esan nahi dut Espainiako jendeaz, ez da, baina gure ardura beste bat da, Euskadi. Eta, claro, hemen azpimarratu behar dana da, hau ez da hauteskunde presidenzial bat. Eta aukera behi dagoz, Feijóo eta Sánchez, PP eta PSOE. Ez, hau gure ordezkariak aukeratzeko momentua da. Eta oso garrantzitsua da, ze eurek ez dabe definitu behar, ez Feijóo edo Sánchez zer gertauko da, jakina, eurek euren neurrian eta euren indarragaz definituko dabe, baina beste batzuk egon behar dugu han, gure estrategiekin, gauzak norabidatzeko, orruntza edo aruntza joan daitezala bultzatzen eta... Donostiako udalean berriz, EAJaren eta PSeren udal taldeek koalizio gobernua osatzeko akordioa lotu dute eta osoko bilkuraren gehiengo osoa izan dute horrela. Udala jakinarazi duenez, maiatzaren 28ko hauteskundeen ostean irekitako negoziazioetan lortutako itunak egonkortasuna eskainiko dio udal gobernuari legegintzaldi honetarako. Donostiako udalean koalizio gobernua eratzeko akordioa itxi dute EAJak eta Alderdi Sozialistak. Hirugarrenez, gehiengo absolutuz gidatuko dute Donostiako udal gobernua EAJak eta PSek. Akordioa iztean 5 ardatzetan egin dute bat, eta horiek dira... Donostiarrak gure ekintza politikoaren erdigunean izan daitezela, bigarrenak kalitatezko enpleguak sortzeko politikak bultzatzea gizarte kohesiorako tresna gisa, etxebizitza politika berritzaileen bidez gaztetu ahal den hiri batean bizi eta gozatu ahal izatea, elkarrizketatik eta herritarren konplizitatetik hirik partekatu baten alde egitea, eta azkenik gure hiriaren etorkizun iraunkorra eraikitzea. Akordioa itxita Eneko Goia gidatuko du udala, Nekane Arzaius alkateordearekin eta hirigintza plangintza eta etxebizitza berrirako zinegotziarekin. Marisol Garmendia sozialista izango du bigarren alkateorde, ekonomia bertako enplegurako eta ekologiako zinegotzia. Aneu Jarbide ostera, 3. alkateordea izango da, hiri proiektuetako zinegotzia izateaz gain. Jon Insaustik kultur nortasuneko euskarako eta turismoko zinegotziaren ardura izaten jarraituko du, 4. alkateorde izanik.
Iñaki Gabarain kiroletako eta bizitza osasuntsurako zinegotzia izango da, eta Maria Jeidoetak gizarte zerbitzuetako ekintza komunitarioko eta auzoetako zinegotzi. Talde bakoitzak aurreko legealdiko zinegotzi kopuru berdina izango du. Orain arte bezala 9 zinegotzi izango dituzte jeltzalek eta 5 zinegotzi sozialistek. Eusko Alderdi Jeltzalearen eta Alderdi Sozialistaren artean izandako negoziazioa. Arabako Foru Aldundiko gobernuko diputatuek kargua hartu dute. EAJ eta PSE alderdiek akordioa sinatu ostean, Ramiro González ahaldun nagusi izendatu dute 3. jarraian, baina gehiengo osorik gabe. Foru gobernua ere osatu dute, EAJak 6 sail zuzenduko ditu eta PSEek 3. Azpimarratzekoa da, Gorka Urtaran Gasteizko alkate ohiak gizarte politiketako foru diputatua izango dela. Como señalé en mi intervención durante el pleno de investidura, el gobierno foral será Gonzalo de Zuazo, Ogasun, Finantza eta Aurrekontu Saila. Prometo defender los autogobernu eta askatasunaren seinale baitira justizia handitzeko. Hitz ematen dut, Arabako foruak ohitura eta usadio foruak ohitura eta usadio onak gordeko ditudala. Autogobernuek Arabako probintzia auzitegiak 72 orduko epea eman die Alfredo de Miguel eta Koldo Txandiano zigortuei kartzelan sartzeko. Indultu guztiak agortu eta espetxeratzea 6 hilabete atzeratu ostean, ostiral honetan de Miguel auziko 2 akusatuak sartuko dira kartzelan. Momentuz soilik Javier Sánchez Robles dago jada espetxean. Espainiako auzitegi gorenak de Miguel auziko zigorrak berretzi zituen urtarrilean, baina 6 hilabete atzeratu dute espetxeratzea Alfredo de Miguelek eta Koldo Txandianok. Astelehen honetan Arabako probintzia auzitegiak 72 orduko epea eman die akusatuei kartzelan sartzeko. Gainera azpimarratu duenez, ostiralean baino lehen sartzen ez badira, segurtasun indarrek atxilotu eta kartzelara eramango dituzte. Trama 2009an ezagutarazi zen, Ainhoa Alberdi abokatuak salaketa jarri zuen. Alberdik ziurtatu zuenez, 100.000 euro eskaini zizkioten legez kanpo kontratu bat eskuratzearen alde. Garai hartan Alfredo de Miguel foru diputatua zen. Ikerketak aurrera egin ahala, tamaina handiko ustelkeria trama azaldu zen horien atzetik. Arabako auzitegiak martxoan jaso zuen Espainiako auzitegi gorenaren erabakia, eta hark 10 eguneko epea ezarri zien behin-behineko espetxean sartzeko. Hala ere, 2 akusatuek alegazioak eta indultuak aurkeztu dituzte, eta horien eraginez espetxeratzea atzeratzea lortu dute. Oraingoz Javier Sánchez da kartzelan sartu den bakarra. Aitor Telleriaren kasuan espetxeratzearen aurkako txosten bat aurkeztu zuen, osasun arrazoiengatik, eta auzitegiak azken erabakia hartu behar du. Nafarroara egingo dugu salto, bertan dugu Leire lankidea, Iruñako herripagainako krimenaren biktima hiltzailearen beldur zen, eta 2 egun lehenago moztu zuen harremana arekin. Epaileak fiantzarik gabeko behin-behineko espetxaldia ezarri dio hilketa matxistaren egileari. Konta iguzu, Leire. Ezarri dio Fenglin Jan 51 urteko gizonari. Gizon honek bere bikotekideari aizto batekin lepoa moztu zion, elkarrekin ireki berri zuten Ermitagainako ostatuan. Bere bikotekide ohi eta ostatuko negozioetan bikotea, hilketa baino 2 egun lehenago harremana etetea erabaki zuen, berataz beldurtzelako. Gaur Sanferminak baino 2 egun lehenago emakumeen manifestazio bat izango da gaueko 11etan Iruña herrian.
Festatako esparruetan ematen diren eraso matxistak salatu eta erasoen aurrean mugimendu feminista saretua dagoela adieraztea da helburua. Erropa beltzez jantzita emakumezkoek Alde Zaharreko kaleak hartuko dituzte. Urteak dira, Iruñ herrian autodefentsa feminista ederki saretu dela. Eta horren adibide garbia da, San Ferminak baino pare bat gau lehenago egiten den manifestazio deigarria. Marea beltz batek biltzen duelako Iruñea. Emakume eta identitate disidente aldunduek parte zaharreko karrikak hartzen dituzte, arropa beltza soinean eta aurpegia estalirik lastargiak eskuan dituztela. Mezu eta aldarria argia da. San Ferminetan eta festagiroan ematen diren indarkeria matxista salatu eta erasoen aintzinean autodefentsa feminista ukan. Eta gaueko espazioetan, ostatu, kontzertu, areto eta karriketan emakumeek jasaten dituzten eraso matxistei erantzuna emateko mugimendu feminista ongi antolatuta dagoela argi utzi nahi dute. Argi eta garbi diogu, ez badakizu inguruko emakume, boierak eta transak ez erasotzen, ez badakizu espazioak ez okupatzen eta ez badakizu modu osasuntsu batean harremantzen, ez etorri. Erasotzaile, ez zara ongi etorria. Ez Iruñan, ez inon. Beti bezala, uztailaren 4 gaueko 11etan, Baratxurien plazatik irtetzen da Marea Beltza. Emakumeentzat, festa giroa espazio ez seguroa izaten jarraitzen duen bitartean, autodefentsa feminista beharrezkoa izanen delako. Osakidetzako garbitzaileek agerraldia egin zuten atzo, izan ere gehiengo sindikalak eta osakidetza zerbitzua ematen duen enpresak aurreakordioa lortu dute. Lan gatazka 5 urte luzatu ostean. Orain osakidetzari dagokio aurreakordio proposamena berrestea. Osakidetzako garbitzaileek aurreakordioa lortu dute. 5 urte daramate borrokan lan hitzarmena berritzea eskatzeko. Bada gehiengo sindikalak, hau da LAB, Komisio Obreras, UGT eta SK sindikatuek aurreakordioa lortu dute osakidetzako zentroetako garbiketa zerbitzuaz arduratzen den enpresarekin. Beraz, badirudi lan gatazka bukatu dela, hala ere orain osakidetzari dagokio aurreakordio proposamena berrestea negoziazio mailan ezeri aurretik. Ekainaren 29an ados jarri ziren bi aldeak eta sindikatuek salatu dutenez, oraingoz osasun sailak ez du horri buruzko iritzirik eman. Izan ere azaldu dutenez, badirudi enpresa eta osakidetza ez direla ados jartzen langilei dagokiena ordaintzeko behar den moduan. Hori ikusita arduraz jokatzeko eskatu diote sindikatuek osakidetzari. Germán Rodríguezen eta Joseba Barandiaranen hilketen 45. urteurrena izango da aurten, uztailaren 8an egingo dute eguerdiko ordu batetan Orotiarraren ondoan. 78ko San Ferminak gogoan elkarteak antolatu du aurten ere eta musika izango da protagonista. Orotara 31 musika talde eta bakarlari izango dira ekitaldian. Kutsu berezi bat eman nahi diogu ekitaldiari, zere guk urtetan zehar ikusi duguna da, memoria berreskuratzeko eta inposatutako isiltasun hori bukaera jartzeko horri, talde ezberdinak edo gizarte eremu ezberdinetatik ateratako mezuak ere agertu direla. Eta horien artean oso importantea, guretzat izan da, lehenengo momentutik musikariek egin dutena. Aurrez aipatu bezala, Aitor Esteban, EHJ-ko kide izan dugu gaur gurean eguerdiko magazeinean, eta bere elkarrizketarekin utziko zaituztegu jarraian.
12:30 pasata iritsi zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, horretarako hemen dugu gaur gurekin Aitor Esteban, diputatuen kongresurako EAJaren zerrendaburua, ondo etorri. Eskerrik asko. Eta hasteko nola ez turraren inguruan galdetu behar dizut, izan ere ez, 3 egunetan ikusi dugu Euskal Herria zeharkatzen, tropela batetik bestera, tira ez, zer suposatzen du honek ez, hemen izateak nola bizi izan duzuzuk? Iritsi txirrendularitza guztetan jata, baina horrez gain, nik uste oso ondo joan dela, gainera jendea egonda alde, eta batez bere erakusten nortzuk garan. Beste herri bat garala, gure ikurrak daukaguzala, gure nortasuna daukagula, eta garrantzitsua da, munduan zehar edatu ginda. Eta horrek inpaktua deko, eta holango ekintzak, herri indartzuago eta herri gehiago izatera bultzatzen gaituala pentsetan dut, eta nik uste dut bere momentuan erabagia hartu eben erakundeek eta arduradun politikoek igarri gebela guztiz hau onera ekartzen. Ez, izan ere, alegina eginda erakundetatik ez, alaxe bistaratzeko munduan zehar, eta lortu eginda alaren nola ez, bete agertzen dira kontrako ahotsak baita ere, eta atzo Euskadi Irratian entzuten, Euskadi Irratian hori da ez, irrati publikoan entzuten nuen Voxeko Eusko Legebiltzarkidea esan ez, berri egun bat muntatu dela hemen gurean, kritikatzen zenbat diru inbertitu den ez, talako zer mezu? Bueno, irudiak eta abar, turrak eskaintzen ebazanak eta EITB-ek, da nik uste dut olango ekitaldi, kirol ekitaldi garrantzitsu baten, behartuta dagoela kate publiko bat hori ataratzen, eta gero aberrigun bat berarentzako bihurtu bada, hori izan da jendeak nahi izan dagoelako, hemen inok ez dago inor bultzatu, kalera errepidetara urtetzeko, erakusteko zergaran, eta nik uste dut jendeak lehenengo unekoa ikusi, lehenengoa, hasierakoa, ez da, lehenengo aurkezpen bat izan zen, da aurkezpen ikusita, ondino gehiago animatu zela ataratzen, boxekoari ez jako gustatuko, baina behar bada horrexak egiteko hain boto gitxi Euskal Herrian. Eta gainera ere aipatzea ez justo turrarik einua eginez aipatzen zenuela ez, nola Espainiako buelta iritsiko den uztailaren 23an ez, maiot berrea jantzita iritsiko zarete bertara, zer da maiot berde hori? Maior berdea guretzako da ez dekugula inoren menpekotasunik. Gure programa daukagu eta gure leialtasunak eta horrek dira Euskadirekiko, Euskal Herriarekiko. Eta beraz, geuke Euskal jendeari, Euskal nazioari, abotza motera goaz, gure neurrian, laguntza izango dugun neurrian, jendearen gandik, emeko ongizatea defendatzera eta horrek suposatzen dau, azken baten neurri egokiak bai gizarte mailan eta bai ekonomia arloan bultzatzeko edo laguntzeko, eta gero autogobernua defendatzera, egun baten eta beste baten, ikusten dugu erasoak dagozala, eta zentralizazio hori gertatzen ari dela, eta azkeneko legislaturean bai, ez da, eta horreri aurkako abotz bat jarri egin behar jako, eta hori izan gura dugu. Inoren ez gagoz, besten estrategian egiteko hautatuak. Besteak, euren estrategia eukiko dabe, eta baina guk jokatuko dugu, geureren arabera, eta gure leialtasun bakarra da, hori, berdeagaz, horlegiagaz, Euskal Herriarekin. Ez gainera, buelta horri begira, Aitor Esteban zaitugu zerrenda buru, ez, tropel horretan burua, eta aipatzea baita ere, ez, izan ere ez da edonolako ibilbidea 10 urte betetzen dituztula urten, okerrez banabil kongresuan lanean, ez, nolakoak izan dira 10 urte hauen, nola biz izan dituzu? Talde buru moduan, 10 urte, apurtxu gehiago, oso esbardinak izan dira, danetarik ikusi dut, eskerreko, eskumako maioriak, ezberdinak, simpleak, osoak, danetarik egokitu behar da, jakinez zelan funtzionatzen dau hangoa. Ez da, beste mundu bat da, kako artean dinot, azken baten bere kodigoak ditualako, eta jakin behar da momentu gakotxean nondi jo eta zeintzuk diren, noiz sortzen diren aukerak. Orain ez dakiz zer gertauko dan,
Ez dakize izango dan, agertuko dan maioria, edo gehiengo falta ere, baina, guk argi dekugu gure ibilbidea izan behar dela, giza eskubideak, demokrazia eta autogobernua, eta hortik joko du bai. Badaukate esperientzi luzea eta hango pertsonaje asko, orain dagozenak ezagutzen ditut, eta hainbat ezagutu ditut ere, agertu zirela, ni bertan egonik, eta desagertu direla, oso harin. Bai, ez da, behindik ere, agian zer dagoen aurretik ikusteko, ia da Espainiatik justu ez ari dela proiektatzen datozen hauteskunde hauek Espainiaren, eta Espainiaren ezkerraren eta eskumaren arteko lehia horretan, ez, zuek argi uzten zabiltzate, ez, zuen beharra ez dagoela Espainiara begira, baizik eta bertan, ez, Euskaldunen ahotsa bertara eramatera. Kuke. Edo zein hiritarreri ez dautzagu kalterik egingo. Ez gara joango jendearen ongizatearen kontra, zan nahi dut Espainiako jendeaz, ez da, baina gure ardura beste bat da, Euskadi. Ta, claro, hemen azpimarratu behar dana da, hau ez da hauteskunde presidenzial bat. Eta aukera behi dagoz, Feijóo eta Sánchez, PP eta PSOE. Ez, hau gure ordezkariak aukeratzeko momentua da. Eta oso garrantzitsua da, ze eurek ez dabe definitu behar, ez Feijóo edo Sánchezek zer gertauko da, jakina, eurek euren neurrian eta euren indarragaz definituko dabe, baina beste batzuk egon behar dugu han, gure estrategiekin, gauzak norabidatzeko, orruntza edo aruntza joan daitezela bultzatzen, eta askotan, eta gure kasuan, behin baino gehiagotan, gertatu, jata, protagonista bihurtu gara. Politikak erabakitzerakoan, gobernuak erabakitzerakoan bebai, esate baterako, honegaz, oinarte egon danagaz, gure laguntza, guztiz beharrezkoa zan urtetako edo aurrekoa jausteko, eta erabaki garrantzitsuak, orduan, gauza asko ez da bez erabakitzen partido politiko bi horrek, beste batzuk bere protagonistak izan gaitekez. Eta nazio bat sentitzen bagara, ezbardinak bagara, hori erakutsi egin behar dugu bebai. Hala ere, bien artean, Sánchez Feijóo horretan aukerarik lehen esten duzue? Vamos a ver, guk barriro dinot, gure programa daukogu eta argi daukogu. Demokrazia, giza eskubideak, autogobernua. Egia da, ez de luego, PPk marra guztiak basatu ditu eta Vox normalizatu egin dago. Eta hori, Europako beste estatu batzuetan gertatu estanean. Orduan hori larria da. Guk, badakigu, danok, zelan toki mailan, foru mailan, baita Eusko Jaurlaritzan ere, akordio bat daukagu Alderdi Sozialistarekin. Horrek suposatzen da, errezen gertatuko litzakena, eurekin akordio batetara heltzea dela. Horrek esan gure deu, zuzenean akordioa gertatuko dela, gure aldeko botoa eukiko dauela, ala ez, gure aldeko botoa birritan bakarrik emon dugu, historian zehar, investidura baten, eta oraingoan beharrezkoa zen eta mongen duen azkenekoan. Baina orain ikusiko dugu ze jarrera daukon Sánchezek, zer egin gura dago. Zertarako gura dago gobernua, zelan jokatuko dago. Guk nahi dugu zan erronkak aurrera erango ditu, esate baterako guk planteatzen geuntzan investidurako hitzarmenean naziotasun gaiari urten bidea emon behar dautzuzu. Katalunian ikusten dugu zer gertatzen da, Euskadin violentzia eta amaitu egin da, baina naziotasun nahia eta nortasun nahi hori gauzatu gogoa badago eta egongo da. Eta horreri urten bidea emon beharriako. Era konprometitu zen. Gero, COVID-a dala eta krisia dala eta ez dakizi ez dakinor, dago askorik ez eban eukiko, azkenien ez ebez. Ikusi, itzein beharko dugu horretaz ebe, hor dago arazo batzuk, estrukturalak direnak, estadurako, estadurentzat dire arazo bat. Guretzat bai, Euskalduna bakarri sentitzen garanontzako, eta edo katalanak, baina estadurako bai. Horra dago erronka estruktural batzuk. Ekin ingo dutzuzu, ala ez, horretaz itzein beharko da bai.
Egia da, alare ez, naizta EAJaren papera argia izan da Madrilen jendea badela beldurrez, Feijóok Voxekin gobernua osatuko baluke, egia da Esteban jauna ez, zer suposatuko luke ez, halako gobernu batek euskaldunentzat? Horregaitik, nik hemen ez dute zer barririk esango, zer suposatuko luke, sumatu ginke. Atzerapen itzela. Baina, karo, horretarako danak, Euskaldun guztiak, argi uki behar dugu zer dagoan jokoan urrengo hauteskundetan. Eta oso data txarrean, ipin egin dau Sánchezek, danak oporretan, edo jendeagia bidaiak hartuta, beste batzuk ondartzan, edo mendietatik ibiliko dira, da, holan suertatu da, olako egun arraro baten, baina oso garrantzitsuak dira. Orduan, zer gertatuko da? Guk ekiditu behar dugu. Eta horretarako zer da beharrezkoa, lehenengoa boto motera joatea. Ez que ostantzian, zer gertatuko da? Zuk zer egin aldozu horreri eragosteko? Zure botoa, hori da daukasun tresna. Erabilizu, erabaki zelan, eta abar, baina erabizu, orduan partizipazio garrantzitsua izan behar da, hori gertatu ez daiten. Ez, aipatzen zenuen hasira nola uda partean justu ez, oraindik agian baten batera ikusiko dugu ondartzan kanpaina egiten, egia da arduratzekoa badela ez nola berantza badoan parte hartze maila, azken hauteskunde guzti hauetan. Gero ezin gaitek ezkajatu. Parte hartzerik ez baduzu, gero atarako dena, orduen, modu baten zein bestian atara daiteke, eta jendearen botoa ez dauka inok. Bakotxak da, bere jabe, ze boto mon behar dauen erabakitzeko, baina moizu botoa. Ez dana da bardina, ez. Edozein gauzan boto bate gaitxik ez da zer gertatuko. Gertatu daiteke. Garrantzitsua da parte hartze hori. Gira esaterako atozen hauteskundei begira ez, Euskal Herriak Bilduk hainbatetan aipatzen badabilez, bigarren itzulia izango dela ez, errepikatu nahian, lortu zituzten datuak fokoa jarrita ez, nola EAJak garaile irten zen, baina bai, bozka kopuruan jaitsi, nola erreparatzen diozu guzti horri? Beitu, garaile izan genduan, boto neuneko 35, baino gehiago, ez da kopuru txikia, bai alanda guztiz be, egia da, boto asko galdu gendu zala, gehien bat, aztenzinora joan zirenak. Nik ez dut uste hauteskunde, ez dira hauteskunde berberak, baina gainera nik uste dut klabeak ere ezberdinak direla. Egia da oso jarraian, datozela, baina beste klabe batzuk dagoz jokoan. Eta gainera hori ikusiko dugu kanpaina hasten danetik, 2 aste horietan gauzak berotuko dira eta beste klabe batzuekin. Orduen, zer gertatu daiteken ez dakit. Oin ikusiko dugu zen, beste Moskopian, beste enkuesta, baina begitu izuz, esaten eban enkuestak lehengo hauteskundeen aurretik, itzelesko moitzak eukiko genduzala, lehenengo bai, izan ginen legez, baina gainera abantaila gehiagorekin. Gero etzan nolan gertatu, ez da? Orduen, orain, egongo da Demoskopia argazki holan zuribaltzean, eta ondo ikusten eztan gauza bat, eta gero ikusiko dugu zer gertatzen da. Orduan, nik uste dut hauteskundeak oso zabalik dagozela, edozein gauza gerta daitekela, eta gure ahalegina izan behar da, gure programa, eta gure nahiak, eta, nik uste dut, erakutzitako trajektoria bai, uste dut jende asko ezagutzen nagoela, badakie zelan hitz egiten duten, zeintzuk dira nire parametroak, gauzak argi esaten dituala, alegintzen da zela, irainek ez botatzen eta bar, defensa bat, gure nazioarena, gure autogobernuarena, eta gero, politika ezberdinetan, proposamen orekatuak. Jendeak badaki ezagutzen hau, ikusiko dugu zer gertatzen da. Ez, aipatzen zenuen bezala aurreko hauteskundeetan ere ez, irtatzen ziren inkestek eta abarrek azkenean ez, zuzenenean ere ez duten jo, eta geroz eta saiago ere badirudi ez, asmatzea gaur egungo testuinguru hauetan ez, hala ere besteak beste ez, Eusko Jaurlaritzak atzo ateratzen zuen inkesta horretan, adibidez Sumarrei erreparatzen zionola, egundoko beherakada izango duela ez, Espainia mailan ere bagabiltza ikusten Espainiako ezker horren gora berak, nola erreparatzen diozuzuk guzti horri? Ikusiko dugu zer gertatzen den. Egia esan, Sumar antolatzerakoan,
naste borraste itzela, eukidabe, izenak diralata, zerrendekin, hemen Euskadin beba, izan batzuk jarri dire, gero kendu, ez zerrenda bat emakarrik, orduan, hor arazo bat dago, eta horrek gauza, bere eragin eukileikie. Orain, lehen gora itzulita, ez tengen duana, enkuestak eta abar, nik gogoratzen dut, guk eskainu bat galdu genuen 100 botoen gaitik, atzarreko botoen gaitik, 6 izan beharren, 7 izango ginen. Eta Bilduk lortu bebazan 2, Nafarroatik era Arabatik, oso boto gitxien gaitik, 100 pikoen gaitik. Orduan, karo, lehen esaten ebana, boto batek ez deko garrantzirik. Bai, ze don legearekin, edo sartzen zara eta beste eskainu bat daukazu, edo ez, ezta? Orduan gauzak, eta orain egiten dira enkuestak 2000, 3000 askoz jota estadu guztian, orduan, horrek adierazten dau, joera bat bai, azkeneko argazkia izango denik ezin leike inok esan. Ez da, ala dabe ez, aipatzen genuen orain arte ez da importantea baden, ez, EAJak talde propioa izatea Madrilen, gero egia da ez, gauza handiak egin dituzuela, baina azken legegintzaldian ez, bazirudien Euskal Herria Bilduk titular asko ere hartzen zituela, ez, bertan jokatzen zuen papelak nolakoak izan dira zuetzako azken 4 urte hauek? 4 urte hauek izan dire gatxak, baina ez, Bilduk eta dauko bere zera, bere politikea, geurea, egia esan, Bilduk kolaboratu beharrean, PNV-ren lekua jarri gure da, legitimoa da, hori argi dago, hola dala. Baina problema ez da izan hori, problema izan da, hain gehiengo sakabanatua izanik, hain beste partidu politiko izanik, hor guzti horietatik bat eitzea gatsa zan. Gero, Bilduren papela bai goratu ginda, bat ez bere Pepek goratu ginda gualako, zaitik, komeni jarkolako, apurbet, gazter batera bialtzeko, eta hor momentu baten saltzen zan, eta Bildu behik esan dau, guk gara hemen hartu mona dukoguna sozialistekin, ikusi du, hauteskundea pasatu ostean, ikusirik ez dabe euki gura izan sozialistek, ez da, eta akordioak egin dabez, Eusko Alderdi Jeltzalearekin. Orduan, gauza asko, behitxuxu, izan da legislatura komplikatu bat, ez da, komplikatu bat, baina, aukerak euki ditugu gauza batzuk ataratzeko, esate baterako autogobernuari buruz. Beitu, hau garrantzitsua da. Alderdi sozialistak, nire ustez, eta kezkagarria etorkizunerako, Alderdi sozialistak zer egin gura izan da. Eruek esaten da bena, Espainia federal. Horri zer da, Sánchezek komentau eban, bebai, argita garbi esan, guk egin duguz legeak, gureak ez diran eskumenetan. Ostras, hori, orduan legea apurtzen ari zara. Bai, eurek egiten da, edo zen gai, eta hori, edo zen gaietan, esan ez, hau da markua, ez da? Eta gero, zuek garatzen duzue. Esklusiboa da hori, eskumen hori. Zuek garatu egiten duzue. Gero bronkea, ejekuteratzerakoan, autonomi gobernuetarako izango da, baina markua ipine dutzu egoitik. Nietzako harrigarriena izan dela, holango normatibak gauzatu direla, independentizatzat, euren burua independentizatzat daukien bodoekin. Ezkerra Bildu aldeko botoa emon dabe horietan. Gui bili gara, esate batera, lege audiovisualarekin. EITB-ko eredua guztiz aldatzen zen, eta finkatzen eban, molako eredu orokor bat, eredu bakarra, estadu guztirako, legeak. Hori salbatu izan dugu, baina kostata. Eta behin eta barriro egon beharra, nekegarria izan da, baina horregaitik hain zuzen ere, beharrezkoa da, gu barriro gotea. Zenuenaren aritik ez azken zurrunbiloa edo arrabotsa bai ez, etxe bizitzaren legearekin izan zela adibidez? Bai, hor, guk argi daukagu, hori kezka nagusi bat dela, eta nentzako, nik neu badakit, nik ez dekot alkilerrean pisurik jabean naizenik, baina SMB bai, alokairutan, eta alokairuak ordaintzen dabiltzen. Eta hemen Euskadin bestea Bartzelona, nahiko garesti eta agatsa. Orduan badakit, zein dan arazoa, eta badakit kezka hori dagoala. Nik uste dut eskumenak errespetatu behar direla, hori alde batetik. Eta adibide ona, estaduan, inun bada, da Euskadikoa, alokaetzen diren etxe publikoak
bataz bestekoan gu gara lehenengo autonomi komunitatea. Eta zenbaki osoetan, Andaluziaren ostean, Andaluzia gu baino asko handiagoa da. Orduen, gu gara erreferentzia, autonomi elkarte guztietarako. Orduan, lehenengo kompetentziak errespetatu egin behar dira. Ezin jaku legean agertzen den bezala, estadutik finkatu zein izan behar den gure eredua eta bar. Eta gero beste alde batetik, kontuz onartzen dira neurriekin, alokairu kontrolatu behar direla horren alde nago. Baina kontuz ia ze efektu ateratzen dugun. Esate baterako, ongitxi entzun dugu, astebete edo, Donostian zer gertatu da. Alokairuan eskaintzen ziren pisuen hirurena desagertu egin dela merkatutik. Eta gero beste gauza bat da. Prezioak altxatu egin dira. Zergaitik? Zer jendea dino, gero mugatuko da bez, orduan altxako dugu. Orduan lehenengo efektua txarra izan da. Guk ze izan da egin duguna, Donostian esate baterako, Loiolako kuartelak lortzea, han, iria garatzeko eta hainbat pisu sortzeko. Horretariko asko izango dira publikoa. Nik uste dut politika konkretuak bultzatu egin behar dugu zela. Eta tarteka eskumenez gabiltzala, datozen lau urtetan egia da, gailentzen den alderdiren arabera ezberdina izan daitekela oso panorama, baina behintzat ez, nondik joko duzue zuek, zer espero genezake eskumenekin lotuta datozen lau urteetan? Eskumenekin lotuta, baitu, oso esperientzia txarra auki dugu. Salbatu genduen, baina presio itzela eginez, gutxienezko diru sarrera, IMV delakoa. Zaten geuntzan, Pablo Iglesiari, kontuz. Harinegi basoaz, gero ez da ondo gauzatuko, eta gainera Euskadin RGI daukagu, orduen ezin dabe talka egin, hori ondo antolatu egin behar da, eta bar. Asko kostauzan, azkenean lortu genduan, eskumena bebai, baina baitu zer gertatzen ari dan IMV-en estaduan. Informeak, dinoe, ez dala heltzen dirua, benetan behar daben jendea, ez jakela heltzen. Orduen, horri buelta matemon beharko jeki. Baina, behintzat, eskumena lortu egin genduan. Hor zerrenda bat geunkan, guk proposatu genduana. Sánchezek ez euskun ez, bat nator, honek direla falta diren eskumenak, baina ordena beste hau izango da. Eta beste bat proposatu euskun. Esan genduen, tira ba, aurrera, hori ez da hobete. Trenbidetakoa. Negozietan ibilinaz. Lege bat aldatu genduan, errazago egiteko. Eta zer gertatu da, azkenean, ez da bela benetan gura izan. Eta hor aurreratu eben bat espetxeana, hori lortu zan. Guk esan genduan, baietz, eta hor beste interes batzuk egozan, eta beste gauza batzuk. Eta lehen bailen aurreratzea gura eben. Guk esan genduen, beste eskumen bat da. Eta bete erreklamatu du, beraz, bai, etorri daitela. Baina egia esan berak esan dako zerrendatik, azkenean, iruzpalau lortu induz. Batzuk garrantzitsuak, IMV, espetxeak, baina hainbeste, bertan berak geratu direnak. Beraz, hori erreklamatu beharko da, baina nik uste dut horrez gain, joan behar geunkela, planteatzera, estadoren egitura holan ezin da jarraitzu. Gu ez gara beste autonomi elkarte bat gehiago. Forutasuna daukagolako, eta Nafarroa ere bai. Da beste hartu emona behar dugu estadorekin, hor aldibikotasuna erreklamatu egin behar dugu. Eta ez poltza horretan sartu, beste autonomia elkarreko bat gehiago. Ez kara, ez gure naziotasun sentimendu gaitik, ez da ere eskumenen gaitik foraltasuna daukagulako. Ez, beraz, datozen lau urtetara begira, ez, aipatu ditugu EAJaren hainbat eta hainbat helburu, nun jarri nahi dituzuen aleginak, ez, alare EAJak eta Aitor Estebanek berak zuzeu hemen zaitugula, ez, zertan jarriko duzue indarra, edo zer duzu azpimarratzeko aipatu ditugunez aparte? Ikusiko dugu zein dan, sortuko dan panorama, zeintzuk izango dira, alderdi batzuk eta besteak gauki ezan indarrak, guk arki daukogu gizasko bideak aurretik. Eta beraz,
hainbat gaietan, guk gure aldeko botoa emon duguna, ezin da atzerapenik gertatu. Ezin daiteke atzera joan, eta gu horren aurka jarriko gara. Hitz egiten da askota, memoria demokratika, edo legeak bardintasunaren inguruan, eta atzera pausurik ez. Gero, guk gura dugune da, benetan, eraginkorra esatea estadua, hainbat gaietan komeniako esate badarako funtzekin. Orain Europatik datozen funtzekin. Hainbeste geldituta daukiez, erabagiak hartzen ez direlako, perteak esate baterako, dira programa garrantzitsu batzuk, esandako erdia baino gitxiago egin da gobernuak. Eskatzen dautzegu Euskadik zuzenean egin ahal izateko, ez dauzko baimentzen. Diru hori hobeto kudeatu egin behar da eta heldu egin behar da enpresetara. Hori gainean egongo gara, gainera industria guretzako herri bezala eta gu kontzertu ekonomikoa daukogu. Orduen dirue, atara egin behar da gure iturrietatik, ez da, Euskadiko iturrietatik. Eta beraz, kontzertu ekonomikoaren defentsa bat, irmo bat bebai, eta autogobernua. Eta hori da egingo duguna. Azken baten gizaeskubideak, jendearen bizikalitatea hobetu eta planteatuko diren legeetan bultzatu, zentzu horretan, hori bai, hirugarrena, beti, gure autogobernua indarrean mantentzen dela, eta ez dugula galtzen, estatutoren bitartez, lortu genuanik. Eta hortik aurrera, beste aurrera pausu bat egin alba da, naziotzat aitortuak izan gaitezen, ahaleginduko gara lortzen, ikusiko dugu. Eta horiek horrela bukatze aldera ez, justu San Ferminetkin hasiko da kanpaina bera, ez espero genezake? Espero genezake zein, kanpaina ezten danean, esan nahi dozu, dana korrika hasiko garala, eta gu ahaleginduko gara zezenak ez harrapateko, eta seguro, kasu honetan, ez da San Ferminen laguntza, baina jendearen laguntza, eukiko dugula itxaroten dut. Baina aipatzen da askotan ez lokaztutako kanpainak eta antzekoak ez dakit hau alakoa izango den hemen? Nik uste dut Madril aldetik bai, izango dela. Gainera, bai PSOE, bai PP-ri komeni jakielako gauzak alboetara, eta talka bat bilatzea, alboetara bultzatzea, aurkaria alboetara eta talka itxea. Loia izango da, hemen, igual lokatz zipristin batzuk helduko jakuz, gu bintzat gure aldetik ukesteko gu esango intensinurik horrelan izan daiten, eta leginduko gara, desde luego, eztabaida eta ez ikintzen gure eritzia emon eta beste barik. Honekin hemen txautzi behar dugu gaurko elkarrizketa, Aitor Restan EAJaren kongresurako hautagaia, mila esker gurekin tartetxoa konpartitzearen. Eskerrik asko zuei. Besterik ez gure aldetik, hauek izan dira gaurkoan jasotakoak, hauek eta gehiago 11.eus atarian. Bihar artean.